Ongi etorri guztio, Sare herritarrak Lesaka eta Iruñean mobilizatzera deitu ditu herritarrak datozen maiatzaren 17 eta 18an. Mobilizazioetan oraindik espetxean dauden 58 presoek zigorra erregimen irekian. Amai dezaten eskatuko dute. EH Bilduk energia trantsizioaren legea garatzeko ekimena sustatu nahi du legebiltzarrean. Duela urtebete onartu zuen legebiltzarrak energia trantsizioaren eta klima aldaketaren legea eta haren neurri askok martxan egon beharko luketeia da edo laster jarri beharko lirateke abian. EH Bilduk lege hori garatzeko ekimenak aurkeztuko dituela iragarri du. Turistifikazioaren aferari lehen heltzeko asmoz, Lekeitioko udalak etxebizitza turistikoentzako lizentziak geldiarazi ditu. Bizkaiko herriak Euskal Autonomia Erkidegoko etxe turistikoen ratio altuenetarikoa dauka. LAB sindikatuak astearte honetan ezagutarazi du maiatzak lehenerako kanpaina. Gutxieneko soldata eta pentsio propioak aldarrikatuko ditu LABek maiatzaren lehenean. Badator Ernaik antolaturiko Gazteon eskutik topagunea, datorren apirilaren 17-tik 20 bitarte gazte independentisten bulkada piztuko duena. Topagunea gerturatzen ari zaigularik Amaiur Egurola Ernaiko bozeramailea izan da aktualitate solasaldian. Ikusi. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian datorren apirilaren 17 hasiko den gazte topaguneari buruz hitz egingo dugu eta horretarako 11ko platoan daukagu Amaiur Egurola Ernai gazte taldeko bozeramailea. Arratsaldeon eta mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon. Esan bezala, gazte topagunea bertan daia da, zenbagarren edizioa da 2025 hau? Edizioetan ez dakit, baina Ernaik bere izenean 2013an Ernairen sorrerarekin batera izan zen lehenengo gazte topagunea, baina aurretik zeuden bestelako gazte topagune batzuk ere, aurreko gazte antolakundeak eginikoak eta lehenengoa 94an izan zen. Beraz, guretzako bada ohitura bat gazte independentistok biltzeko topagune hau antolatzea eta beraz aurtengoa ere horretarako aukera bat izango dugu. Eta zer moduz du antolaketa? Imaginatzen dut gauden egunean, gauden momentuan gaudela antolaketa azkeneko kontuak enduta jada izango duzuetela dana eginda. Lantalde zabala zabiltzate guzti honen inguruan? Bai, esan duzuna, badago jende bat antolatzen dagoena, kasi Berriozarren bizitza egiten duena, eta orokorrean jende pila bat izaten da antolaketan involukratzen dena, edo parte hartzen duena, jende pila bat egoten gara montajean, baita egunetan bertan eta ez montajean ere, baina nik uste dut garrantzitsua dela azpimarratzea, hau lan militantez osatzen den topagunea dela, osatzen den egitasmoa dela, eta hain zuzen horregatik gaudela jende bat lantalde horietan eta egunetan bertan zein aurretik eta ostean horren lanketa guztia egiten, baina badagoela ere jende asko herrietan herriz herri, auzoz auzo antolatzen dena, militanteak direnak, eta horrek ere egiten duela topagunea. Eta nik uste dut aurten badela igual azpimarratzekoa aurreko hilabete hauetan 75 herritan Euskal Herri osoan zehar independentziara egunak antolatu direla, egitasmo honi zabalpena emateko, lurreratzeko, komunitatea sortzeko, herrietan harremanak egiteko, beraz uste dut hori guztia ere azpimarratzekoa dela eta horrek ere egiten duela topagunea hain berezi. Eta nola planteatu duzu aurtengo topagunea, 11 ekintza aurreikusi dituzue zuen egitarauean? Beti izaten da egitasmo pila bat egoten diren momentua, musika ekitaldiak, kontzertuak, tailerrak, hitzaldiak, eta aurten hitzaldiei edo edukiari edo egitarauari dagokionez 3 ardatzetan banatu da Gazteon eskutikeko edukia. Beti ere esaten dugu, badela topagunea gazteok elkartu, testuinguruari erreparatu eta gure gako propioak atera eta gure bide horriak diseinatzeko egitasmo bat, eta ikuspegi horretatik ikasturte honetan 3 dira
naiz eta egitaraua zabala den, hiru dira agian ardatz edo gako nagusiak, batetik izango ditugu mugimenduari lotuago dauden hitzaldiak eta tailerrak, ezker independentismoari lotuago daudenak, eta horretan izango dugu askatasun haizeak edo eta Ernairen hitzaldi zentrala edo solasaldia bera, Iñaki Sotorekin batera egingo duguna, badago baita ere testuinguruari lotutako, bizi dugun testuinguru globalari lotutako bestelako hitzaldi sorta zabal bat, eta badugu baita ere gazteon problematikez, gazteok esan beharreko horretaz hitz egiteko bestelako eduki zabal bat, eta hor ditugu feminismoaren ingurukoak, Euskal Herriko analogiak hitzaldiak edo eta bestelako batzuk. Orduan, bai uste dut badirela gako horiek edo topagunean zehar egongo direnak, eta gainera horiek ere saiatu gara formatu aldetik desberdinak izaten, beraz baditugu hitzaldiak, baditugu solasaldiak, baina baditugu ere zuzeneko podcastak, ez dakit tatuaje tailerra bezalakoak, edo eta zumba herrikoiak, escape roomak, eta beraz saiatu gara zentzu horretan ere egitaraua ahalik eta zabalena izaten, edukia lantzen, baina mota desberdinetako parte hartzeak ere sustatzen, eta mundu guztiarentzako aukera eta eskaintza izango dugu Berriozarren. Tailerrez eta hitzaldiez gain, musika ere presente egongo da. Aipatu izan duzute, euskal sortzaileei lehentasuna emana izan diezula aurtengo kartelean, ez dakit hori izan den euskal identitateari dagokionez, edo euskara bera erdigunean jarri nahi izan duzutelako? Bai, ziurrenik biak eta gehiago ere ez, gazte estena musikala jartzen delako lehen lerroan gazteon eskutiken, Euskal Herriko eta Iruñako bertako gazte estena musikalari toki berezi bat emana izan zaio, eta noski ez, bada ziurrenik egitasmoaren koherentzia politikoaren parte esan dute, hitzaldi tailerrak eta bestelako egitasmo batzuk ere baditugu, baina kontzertuak ere horrekin sintonian edo joan behar dira nolabait, eta gure balio politikoekin bat joan behar dira, guk gazteria lehen lerroan jarri nahi dugu, eta noski Euskal Herria eraikitzen ari garen zentzu horretan ere euskarak paper bat izan behar du, beraz ziurrenik biak ezinbestean elkarloturik daudela ulertzen dugu, eta horregatik eman diegu, badaude bestelako estena musikal batzuk, badaude Estatu Espainiarrean, Estatu Espainiarreko estena musikala ere egongo da, baina bereziki, esan dudan bezala, Euskal Herriko gazte estena musikalari emana izan zaio bide, eta Iruñekoari ere forma berezi batean. Topagune apirilaren 17an esan bezala Berriozarren hasiko da, baina apirilaren 20an aberri eguna ospatuko da Iruñen, Bilduk bertan ospatuko du. Zer aurreikusi duzu zuek egun horretarako, ezakit Berriozartik Iruñera abiatuko zareten edo nola planteatu duzuten igande hori? Topagunea urtero amaitzen da aberri egunarekin. Normalean autobusez joaten gara, aurten bertan gertu egoterakoan, oinez joango gara Iruñara, 10etan gutxi gora bera, gero agian aldatuko da, baina 10etan aterako gara Iruñarantz, bertan Bildu kantolatutako mobilizazioan parte hartuko dugu, eta ostean badago ekitaldi eta eskaintza zabal bat, Iruñan bertan antolatuta, musikala eta bar, Bildu kantolatu duena, eta gu ere bertan izango gara, Udaberriko ekimenari amaiera borobila emateko, eta nola ez, gaztegune ere antolatuko dugu, eta hau jarauta kalean izango da, beraz, guztion artean amaiera borobila eman nahi diogu aurtengo gazteon eskutiki. Eta nola irudikatzen duzu Ernaitik Euskal Herri independente hori, ez nahi dut zein printzipio edo baloretan oinarritu beharko litzateke barizko Euskal Estatu hori? Hasteko igual, esan beharra dago gu aurretik zetorren edo proiektu politiko baten parte garela, eta beraz guk proiektu politiko horrekin bat egiten dugu, eta hori bada Euskal Herri sozialista eta feministarena, beraz balio horiekin bat egiten dugu. Eta nik uste dut badagoela
nolabait feminismoak ekarri duela azken urteetan irakaspen moduan intersekzionalitatearen teoria, eta ulertu dugula zapalkuntzak, dominazio sistemak, elkarloturik daudela, eta beraz askapen prozesuak, emantzipazio prozesuak askoz konplexuagoak direla agian irudikatzen genuen hori baino. Beraz, gure proiektu politikoan agian horrela izendatuta ez badaude ere, gurea bada inongo zapalkuntzarik egongo ez den Euskal Herriaren aldeko proiektua, eta zentzu horretan zapalkuntza ardatz ezberdinek ziurrenik modu desberdinetan zeharkatzen gaituztela, eta posizio desberdinetan ere kokatuko gaituzte zapalkuntza ardatz horiek, baina guk sinesten dugu inongo zapalkuntzari gabeko Euskal Herri horretan, eta beraz etengabeko prozesu bat dela irudikatzen dugu, eta gaurdanik eraikitzen ari garena Euskal Estatu hori, eta ziurrenik Euskal Estatua eraikitzen dugun momentuan ere kontraesan horiek, korapilo horiek jarraituko dutela, eta etengabeko prozesua izango dela. Badakigulako ez dela helduko noizbait dena aske eta perfektu izango den egun hori, ez delako existitzen, baina bai ordea existitzen da gatazka, existitzen dira estrategia desberdinak, eta gu hor egongo gara gure proiektu politiko horren bidean, behar diren hausnarketak ematen eta behar diren eraldaketak planteatzen. Aipatu duzu, elkarrizketan zehar gazteak sumatzen duzutela, gazteak geroz eta gehiago ari direla implikatzen edo, ari zaretela edo, implikatzen politika arloarekin, baina askotan esan ohi da justu kontrakoa, gazteak atxikimendu falta bat dutela politikarekiko. Ez dakit horren inguruan zer konta diezagukezun, edo zuek hala ikusten duzuten, edo eremuen araberako kontua den, edo nola planteatzen duzuten? Bai, nik uste dut planteatzen denean gazteok politikarekiko desatxikimendua edo desafekzio bat daukagunean kontuan eduki behar dela zerekiko den, ez? Agian da politika egiteko modu konkretu batzuekiko, edo bai, izan daiteke horrekin. Eta uste dut hor badaudela faktore desberdinak eta ardatz pila bat izan ditzakela gaiak, baina nik uste dut orokortua dela agian gure belaunaldian, ez dakit, deigarria iruditzen zait adibidez sare sozialen fenomenoa, notiziak ez etengabe berri batetik bestera saltoka ari gara, dakigu aste honetan, ez dakite, Trumpen mugazergekin, ez dakitzen bateko mugazergak izango dituela, duela bi aste esan zuten Europako biztanleak gure etxeetan eduki behar genituela nola daiteko larrialdi egoera bat, edo gerra testuinguru baterako aurreikuspenak izan behar genituela etxean, edo ez dakitez, eta etengabe, eta ziurrenik jendarte guztiari eragiten dio, baina gaur egungo gizartean etengabe horrelako mezuek bonbardatzen gaituzte. Eta uste dut horrek gazteriarengan baduela eragin bat, izan ere politizatzen ari garen garai bada, eta horretatik politizatzen ari gara, eta beraz, uste dut zentzu batetan gertatu aldela normalizatzen ditugula horrelako mezuak, ez? Sare sozialen fenomenoarekin mezu batetik bestera goaz, berri batetik bestera, eta inmobil algara geratu, ez? Edo ezerezean, edo bai, uste dut arrisku hori presente dagoela eta inmobilismo batera ekarri alduela edo eraman alduela horrelako gaien normalizazioak. Baina elkarrizketan zehar hitz egin izan dugun moduan, uste dut badagoela bestelako gazteria bat edo gazteria zabala bera, mobilizatzen dela eta politikan parte hartzen duela eta garrantzia ematen diona, bestela ezingo genituzke azaldu zergatik bi urtean behin korrikak daukan Euskal Herrian horrelako oihartzuna Euskal Herriko edozein txokotan, edozein herritan gazte pila bat ere korrika irtetzen garenak, antolatzen garenak, ezingo genuke azaldu ezta ere nola feminismoak azken urteetan eman duen goraldia, ezingo genuke azaldu greba feminista orokorraren antolaketa, ezakit zaintza sareak, ezingo genuke azaldu Donostiako mobilizazioa, sortutako independentziara egunak, ez?
Orduan hori ere politika delako eta benetan erabateko desatxikimendua egongo balitz ezingo genituzkelako horrelako fenomenoak azaldu. Beraz, uste dut badagoela interesa eta gainera gazteok agian bagarela politika egiteko beste modu batzuk, beste ikuspegi batzuk ekarri aldugun sujetu ere, agente ere, eta beraz ez dut uste denik politikarekiko erabateko desatxikimendua eta desinteresa dugunik, baizik eta bestelako molde batzuk ditugula eta jarraitzen dugula politika egiten, jarraitzen dugula herria egiten eta nola ez, Euskal Herria eraikitzen. Eta elkarrezketa honi amaiera emateko, etorkizun hurbilari begira, badituzue 2025erako aurreikusiriko, eta buruz zerbait kontatu nahi izan ez gero, aurreikusiriko ekintza edo ekimenak ernaitik? Bai, Gazteon eskutik dugu Berriozarren, eta horren ostean urtero legez mobilizatuko gara maiatzaren batean adibidez, eta hor badago SMI-arekin ireki den eztabaida horretan gazteok ere lehen lerroan izango gara, eta ikasturtea amaitzeko nola ez izango gara ere gure esku kantolatutako herri libre bat ekimenean, ekainaren 7an Bilbon, beste behin ere bertan adieraziko dugu, badago gazteria bat, gure herriaren autodeterminazioa defendatu nahi duena eta gure herriaren aitortza horretan sinesten duena, beraz Bilbon izango gara ekainaren 7an eta hortik aurrera ikusiko dugu datorren ikasturtean eta udan zehar zer egiten dugun eta jakinaraziko dizuegu edo horren berri emango dugu baita ere. Bidea irekita utziko dugu beraz. Maiur Regurrola, mila esker amekara etortzegatik. Zuei, mila esker. Etxebizitza alorrari helduz Gasteizen etxegabeentzako baliabide gehiago jartzeko eskatu dute. Inorrez etxerik gabe plataformak bazterkeria egoeran dauden pertsonei arreta emateko baliabideak eskatu dizkio udalari astelenean udaletxe aurrean egindako agerraldian. Izan ere, salatu dutenez, gauero Gasteizen 200 pertsona inguruk egiten dute lokalean, eta gutxienez, 75 lagun daude harrera zentroetan sartzeko zain. Gasteizko udalak 107 pertsona zenbatu ditu kalean lotan, hala ere, plataformako ordezkariak ez datoz bat neurketa horrekin, euren ustez gehiago dira eta udalak eta Arabako Foru Aldundiak egoera konpontzeko ez dutela ezer egiten adierazi dute. Bada, egoera honen aurrean, gizarte politiketako zinegotzi den Lutzo Rollerok jakinarazi du udalak dituen baliabideak mugatuak direla, eta ezinbestekoa dela Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak egoeraren erantzunkizuna beren gain hartzea. Inorrez etxerik gabe plataformako kideak berriro ere ez datoz bat udalak esandakoarekin. Adierazi dutenez, baliabideak ez dira mugatuak, eta hauek egokitu behar dira pertsona guztiei erantzuna emateko. Era berean, kritika egin diete erantzunkizuna teilatu batetik bestera pasatzen dutelako. Plataformako kideek ohartarazi dutenez, udalak 10 urte daramatza bazterkeria egoeran dauden pertsonei arreta emateko aitzakiak jartzen. Gogorarazi dute 2019an kanpaldia egin zutela etxebizitza eskubidearen alde, eta gainera mozio bat aurkeztu zutela etxegabetzei zuzendutako baliabideak handitzeko eskatuz. Mozioaren aurka bozkatu zuten EAJak, PSEek eta Alderdi Popularrak eta alde berriz EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek. Plataformak berak sare sozialen bitartez duela pare bat aste Gasteizen bizi izandako egoera baten berri eman du. Kontatzen dutenaren arabera, 2 gizonek kalean lo egiten zuen pertsona bat bere tokitik bota zuten. Segituan, baranda bat kokatu zuten toki horretan bertan. Plataformako kideen ustez, baranda horren helburua beste inork han lo egitea baino ez da, izan ere, jakinarazi dutenez, urteetan utzik egon den lonja baten aurrean ipini dute. Argi utzi dute ez dela gertaera isolatu bat, eta udalak behingoz jarrera alda dezan lortu arte borrokan jarraitzeko prest daudela. Ildo beretik etxebizitza politiken erdigunean herritarren eskubideak mantenduko dituen ekintza plana osatu du Lezoko udalak ondorengo 3 urteetarako. Eneri Itzarruti etxebizitza zinegotziak eman dizkigu xehetasunak. Herritarrentzako etxebizitza eskubidea bermatzea ezinbestekotzat du Lezoko udalak, hori hala etxebizitza plan bat sortu eta onartu berri du. 5 egitasmo nagusi proposatzen dira bertan, besteak beste Jaurlaritzari eskaria bidaltzea Lezo tentsio handiko udalerri izenda dezan. Etxebizitza plana osatzea erabaki genuen batetik, merkatuleak gaur egun eragina daukalako etxebizitzan
oraindik ere eta ez du eskubide hori bermatzea uzten erabat. Bestetik lurran eta etxean espekulazioa oraindik ere hor dagolako eta geroz eta handiagoa izan daitekelako eta hain zuzen turismoak ere baduelako bere eragina horretan. Hori ikusita eta ikusita bazegoela iniziatiba bat edo estatutik onartutako lege bat zeinaren bitartez herriak edo eremuak tentsio handikoak izendatu zitezkeen eta horiek udalei ematen zieten horrelako eskumen bat hainbat neurri hartzeko, bide hortatik plan bat egitea erabaki genuen, batetik izendapen hori lortzeko eta bestetik hemendik eta 3 urte barruko ibilbide hori edo markatzeko. Lezoko udalaren etxebizitza planak 5 asmo edo ekintza nagusi jasotzen ditu. Batetik jaso dugu babes publikoko etxebizitza parkea handitzea, ez? Azkenean merkatuan eragin nahi baldin badugu, eskaintzan ere eragin beharko dugu. Beti ere eskaintza hori izan dadila arautua eta baremo edo balore batzuen artean. Hortaz, hainbat eremutan babes ofizialeko etxebizitzak eraikitzen ari ja eta aurreikusiak ere badaude hainbat eremutan. Bigarren egitasmo modura hartuko genuke hutsik dauden etxebizitzak merkaturatzea. Honekin bilatu nahi da merkatuan etxeak prezio eskuragarrietan aurkitzea eta bestetik hutsik dauden etxeak eragoztea. Ordan, merkatuan jartzea eta merkatuak eskaintzea etxebizitzak erosigi edo alokairuan hartu nahi dituen horiei. Horretarako, ondasun higiezinen zergaren gainean eragin dugu, 150% obaria ezarri dugu etxebizitzak Eusko Jaurlaritzaren bizigune programara bideratzen dituzten hoientzat, bestetik 100% errekargua aplikatuko zaie hutsik dauden etxebizitzei eta horretarako azterketa bat egin dugu identifikatzeko zein edo zenbat etxebizitza huts ditugun eta gaur-gaurkoz 115 etxe identifikatu ditugu. Eta bestalde, badugu asmoa etxebizitza merkaturatzea galarazten edo galarazi dezakeen birgaitzea bilatzeko edo bideratzeko neurriak bilatzea. Izan diru laguntza, izan zergetan eragitea, dena delako. Azkenik bai esan, 100% errekargua aplikatzea erabaki badugu ere, aukera badaukagula 100-150 arteko igoera aplikatzea legeak hori bermatzen dulako. Bestalde, legeak zerga honetan eragiteaz gain, kanon bat aplikatzeko aukera ere ematen du. Hirugarren egitasmo moduan, zailtasunak dituzten kolektibo horiei laguntza ematia izango litzateke. Etxebizitza eskuratzeko aukerak ez dituzten kolektibo bat badela gazteena. Horiekin zer, Gaztelagun eta Emantzipa programak ditu Eusko Jaurlaritzak martxan, horietan 36 lezoarrek eman dute izena eta horren berri emateak uste dugu ekarri dezakeela gainerakoek ere eskatzeko aukera izan dezaten. Hori gaztei dagokienez. Eta bestetik, egoera zaurgarrian dauden pertsonak edo kolektiboak, ez? Horretara bideratzen ditu udalak gizarte larrialdirako laguntzak hain zuzen, eta badaude alokairura bideratutakoak bereziki, eta horiek 26 etxetara iristen dira. Eta gero, Eusko Jaurlaritzak ere etxebizitzarako prestazioa ematen du, eta horren zabalkundea ere emateko asmoa badugu, izan ere 100 gora izan daitezke horien onuradun. Eta azkenik badago promozio, babes ofizialeko etxebizitzaren promozio horietako etxebizitza bat, udalak eskuratuko du, eta egoera zaurgarrienean dauden pertsonei momentu batean eskaintzeko modua hartuko du. Laugarren egitasmo modura etxebizitza turistikoena, ez? Egia da Lezon ez duela eragin handirik gaur egun, baina Donostia aldeatik eta Donostitik hain gertu egonta, iritsi daiteken arazo bat izan daiteke eta horri ere aurre egiteko neurriak hartuko ditugu. Eta azkenik eta lehen aurreratu dudana, 5. egitasmo modura koordinazioa, ez? Erakunde arteko koordinazioa, hain zuzen etortzen dena, eskumen falta edo horretatik, bai Eusko Jaurlaritzarekiko koordinazioa eta baita eskualdea ere izan daiteke horretarako baliabide. Bada denoi eragiten digun arazo bat, lehen esan dugun bezala, oarsoaldea ez da salbuetsita dagoen eremu bat, eta bulego bat sortu edo horretan neurriak hartzeko aukerak aztertuko ditu.
Esan bezala Eusko Jaurlaritzarekin ere koordinatzeko intentzioa badugu eta hitzarmenetara iritsi gaitezke, ezin. Behin etxebizitza plana onartuta Eusko Jaurlaritzara bideratuko da Lezo tentsio handiko bizitegi eremu izan da ezaten eskatzeko. Lan gatazkei dagokionez greba arrakastatsua izan dute gaurkoa Basauriko Bridgestonen, erabateko jarraipena izan du lehen egunak. Basauriko Bridgestoneko lantokiko beharginek astearte honetan hasi dute 3 greba egunetatik lehena, enpresako zuzendaritzak iragarritako 335 kaleratzen. Aurka, langile guztien 140 inguru alegia. Goizeko 5etan lehen lantxandan grebalariek mobilizazio egin dute lantegiaren sarreran eta sindikatuetako iturriek baieztatu dutenez ekoizpena gelditu dute. Grebaren lehen orduetan ertzaintzaren brigada mugikorrak izan dira presente, naiz eta ez den ezbeharrik edo istilurik erregistratu. Arratsaldeko 6etan ere manifestazioa deitu dute Urbiko lantegiaren sarreratik hasi eta Arizgoiti plazaraino. 2 lelo nagusirekin egingo dute mobilizazioa, zurea defendatu etorkizuna ez da itxaroten defendatu egiten da eta Bridgestonen inor ez da soberan irtenbideak falta dira. Mobilizazioaren ostean langileek gaueko txanda blokeatzeko ekintza bat egingo dute. Beste 2 lanuzteak apirilaren 11 eta 15 izango dira. Fernando Caballero, Comisiones Obreras sindikatuko enpresa batzordeko kideak naiz komunikabideari adierazi dioenez, enpresaren iragarpena kolpe gogorra izan da langileentzat ez baitzuten espero kaleratze kopuru hain handirik. Atzo sindikatuek eta pneumatikoen ekoizle den multinazionalaren zuzendaritzak enplegu erregulazioko espedientearen baldintzak negoziatuko dituen batzordea eratu zuten. Enplegu erregulaziorako espediente honek Kantabriako eta Bizkaiko lantegietako 556 beharginei eragingo die. Batzorde horren sorrerari esker nahitaezko kontsulta aldia hasi dute. Sindikatuek jakinarazi dutenez, kontsulta horiek apirilaren 11an, 14an, 24an eta 30an eta maiatzaren 5an eta 6an egingo dira. Iritsi gara amaierara, badakizue informazio gehiagorako 11.eus ataria duzue eskura edota baita ere gure sare sozialak ongizan. Nostratuko dugu esen, entzungo gaituzte ozen, betetako azbozez, gurea eta bozen, urteten zaigu errez, serio baino barrezka, egingo dugu festa, hartu dituzuen kezkak, bilatzen baduzu geska, hau zure lekua ez da. Jartzua zatoz gaitziko dotzut kresta, deuztuta jartzungo minai gabeta eroso krestan. Nola ba, antes el panorama mola ba, gaizki dihu azken boladan, ezakitegi edo boladan. Naia zitzegin ere boladan, zupezka nobatak ubogapan, mei pasa bolada, bolada, bolada. Ey, ey. Patada san destruy, patada y me voy. Busco cabaños aquí no, poquito lo que tengo pero todo te doy. Patada san destruy, patada y me voy. Busco cabaños aquí no, es poquito lo que tengo pero todo te doy. Oh shit, erotuta nago noski, hemen ez dago lotxi, ziremakita ikusi dut zakaieroski. Oh shit, nik ez dut pasako zik, ez jarri gangsta posei, zubanek kale gehiago du potzi. Noski, sabes que no llevo ni €1 en el bolsi, baino lasai emango dotzut bapozik. Ekin ez dozu pasako bolsei bakizu, brody, brody. Jetzi izatxa, urrutitik datorkiratxa, bitxi bihurtu zikatza, pasan un inferno mikatza, ya, ya. Loko gotzon mi casa es tu casa, paso por la baratza, jetzi dotzu taza. Patada san destruy, patada y me voy. Busco cabañas aquí no, es poquito lo que tengo pero todo te doy. Patada san destruy, patada y me voy. Busco cabaños aquí no, poquito lo que tengo pero todo te doy.